Bazkar ondotik desfile hasi da eta aitzineko aldean ikurrina eta Ameriketako Estatu Batuetako ikurra eramaten dituzte. Pako ikusi dugu ikurra eramaten desfilaren aitzinean. Gaur iturriria honitz hemen? Baizu, orai bekezuelen bada unitz iturriria. Aizu eta banderakin, Estatu Batuetako banderakin ikusi zaitugu urtero? Urtero ibiltzena ez horrekin zeren. Norra bete behar duin eta... Eta gustora? Gustora. Zu eta ikurrinakin nor ibiltzen zaten? Ikurrinakin nor zinun ondoan? Sebastian Minaberri, frantzesa da, baizik. Baizu, hoi klikan kostumbria da, baino... Pues, norbaiten nahi dute... Ibiltzia horrekin nik eramaten dut amerikano... Polite da, Polite, bai. Eta zer da klika? Frantzesen dako klika da... Frantzesek ertzen dagote martxa horrei, baizu, klerona eta tamborra eta jotzaute eta horrei ertzen dagote klika. Eta frantzesen dago hori besta guzietan izugarri importantia da. Musika importantia da, dantzak ere bai. Baitere. Jati ere bai. Baitere. Eta edati ere bai. Bueno, gu jatekoa eta edatekoa bekezfilen mundunten oberena hemen da bekezfilen. Nor duzu kozinero hemen? Nora itzen da kozinetan? Badire board of directors, baizu klubeko direktoriak, horiek prestatzauta kozine, eta itaute izugarriko lan xarmanta. Baizu klubeko presidentia NSMia dela. Egon gara Frankike. Frankike. Bai. Eta orai ere xistorra jaten oza izate? Orai maten duzte atxaldeko lauetan o bortzetan maten duzte bokadillos, ez dakit nola ertzen dagoten bokatak. Eta hango xistorra bezalatxu da? Bai, hango xistorra bezala bai. Zu, noiz torri zinen, Pako? Aspaldi? Aspaldi. Baina zu, lekauztarra edo hemen guazara? Ez ni lekauzen sortia eta hazien naiz. Hortxe horrekoa? Hortxe horrekoa. 18 urtetan torri nintzen. Gazte torri zinen? Berroite 12, pentsamazun noiz den hori. Eta zertaz, eta gainera, ez zinen bakarrik etorri? Ez eta orden demora hartan torri ginen haunitzunet eta hartzainteko. Baiz orduen etzen gure alderdien lanek. Eta gutxira bastantzen, ez? Eta gero gut horri erdikunet hasi zen kontrabandoa. Lehen ere bazen kontrabandoa, baina gure demorian etzen hauniz, baina gero gut horri nileak hasi zen behela unetorri haitzinean banitien ja nahi nuen haizen kontrabandoa, baizik nik orduko ja inenien paperak eta tortzeko unet eta pues torri ginen unet eta... Eta bizi hona hemen mandu zuen? Bueno, lanian, ez? Sufritu dugu, lan egin dugu, baina ez du jauzen peneaik zeren kunditu daku guk zein dugun, baizu. Eta hemen sufritu, zer izan da makurrena hemen, Pako? Lemizi hartan zen, aiagatu igendia eta laumetat igendia eta hemen zen laumetat igendek, hemen denak berdin ziren, gero famili urrun, eta bagintien anaia baginen hemen gu baino lehenago torriet, bagintien osa, baino alare beti izugarriko falta zautzegin nuen bastangoa, hango lekarozkoa. Aizu, eta segitu zinuten hartzain edo noiz arte? Pues nik eta aizenitzen urte terdi bezala aizenitzen hartzain, eta gero belan hausiek mantzaten beste lan bat pen hartu nien. Kendun ere ardiek eta arrantzaten orai behaizu lagundu zura naia kanpo kanbietzen eta urketako kamionak eta beste lan egiten. Eta lemizien pena puxketzen baino, nire ana izenak errantzaten gauzbet izugarri ez zain sekulan ziko errantzaten ez zaiela apuretu ardiez. Ez zaiela apuretu ardiez antziko zaigo hietenak eta zortzionen buruko eta pena bezala nien orden baizik, gero ez du pena egizien. Eta gero beti izen gara, pues, kampero ertentzakoten hemen, hasi ginen kampero eta
kanpoak eta mugitzen, eta baizu ardiek mugitzen, eta hartzainetara ze bihar zuten ekei eramaten, eta autoture, eta pues, hola segeltu ginen. Gero handik 6 urte muruen, erosi gintien geren ardiek. Por cierto, mendiburu zen guren hausi eta mendiburuen semiakin konpainian, eta aurten dut 48 urte negozioa nahi garela. Eta gustora hori ere? Ba, osasunan ona dugu, izentugu denbora onak, eta baizu, aurten, por cierto, aurten urte, eskinuen urte ona baizik. Biaizu, antzi horit, aitzinen segitut esperantza bertzurtean ona izein dela. Zemat ardituzu orai? 6.000 ardi badire erditzeko, eta gero... Eta zer duzu, arrantxoa bezala? Pues, badugu geren arrantxoa, baino geren arrantxoa errentatzen dugu beste norbaitein. Lehen egiten ginuen gehoiek arrantxoa, baino gero ena nahia zaharrena hiltzelaik. Errantzataten bate baino gehiago edo arrantxoa edo ardiek. Eta orden utzi gintien arrantxoa errentatzen dugu eta ardiekin segitzen dugu. Guk ardiekin babaitu esperientzia eta babaitak egun online Amerikanoek amiretzen gaituzte eta... Ungin bat entzate Amerikanoekin? Gudenekin. Gu gaten gara ungi frantzes eskualdunekin, espainol eskualdunekin, mexikanoekin, amerikanoekin, edo zeinekin. Eta Amerikanoek zer pensatzen dute Euskaldunen gain? Izugarri apreziatzen gaituzte. Amerikanoen dako eskualdunek klasia baute baizu, izugarri gaten garen lekuetara denetan amiretzen gaituzte eta denetan ungi etorriek eta ungi ikusiek eta... Zer jende langilea, fina, hitzekoa? Bai. Oide, lehenbiziko hau ze, honestoa. Haizu eskualdunek honestoa gara. Especialmente, nik ez dut erten dena baino gehienak. Bueno, bakitzeko orduan Pako, nahi baduzu probestu, eta gurtu hangoak. Behar dako terran, bastango jendai, eta hango inguru ertako jendai denai, nik hauniz apreziatzen du bastan. Ekei zordakot, lekaro zei, eta bastanei zordakot hainbertze, guri mantzakuten, bizie mantzakuten, edukazionia mantzakuten, eskola eta hori denak, eta haunitz apreziatzeko, eta hango jende, ni gaten aizen alde guztietan denetan baitu da aiskideak. Igual izeintut aiskideak ez zirenak ere baino. Ustot, ni bakarri zautzen dut aiskideak. Denei behar dago derran, hola eta ikusi arte, eta anitz urtez.